Arratsaldeon denoi eta ongetorria gorko udal batzarrara. Beti bezala azkeneko aktakin eta onartzen dugu ondoritzen bazaizue. Herme zerbait pesa ikusi du zerbait aktan zuzentzeko, euken EH Bildu ez da, aurten EJ ez da, orduan idoia ontzat ematen dugu. Bigarren puntuan, alkatetzat zinegotzi ordezkarien ebazpen berri matea. Berdina ez dakit kalderak edo zerbait komentatzeko puntu honetan, PSRM ez da eta EJ ez da. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Berdina, ez dakit zerbait esateko puntu honetan, Herme, tokiko gobernu batzarrenari buruz, euken EJ ez da. Ze azkargoaz gaur. Laugarren puntuan daukagu Urnetako Samile jaietako txosnen eta antzekoen esleipena eta funtzionamentua arautzen duen ordenantzaren bigarren aldaketa bertan bera ustea. Bai laugarren eta bosgarren puntuan gaia antzekoa da, berdina da, orduan igual, ikusiko dugu, baina igual azalpena berdina ematen dugu eta gero nahi behar bi puntutan egiten dugu edo bosketeka bai, evidentemente, baina, orain ikusten dugu. Azkenean, txotnekin, badakizue azkeneko festetan, arazo desberdinak uki genuen, akordio batetara ez ginen lortu, orduan, bertan bera gelditu ziren, eta handik hasi ginen aldaketa batekin, eta da, puntu honetan bertan bera usten duguna. Handik onera, harreman auki dugu txonda batzordekin, harremanetan gaude, aldatzeko gauzak eta akordio batetara lortzen dugu. Kaso honetan, aukeratu duguna da hitzarmen bat egin, orduan, kaso honetan, ordenantza ez du zentzurik. Orduan, kaso honetan, bertan bere usten dugu modifikazioa, eta hurrengo puntuan derogatzen dugu ordenantza. Hau antolakuntzan landu genuen, bakoitza azalduzun bere postua, bere posizioa, baina ala ere, orain da momentuan nahi behazue, posizioa azaltzea berriz. Herme, Mercedes, zure hitza. Sí, arratsaldeon denoi. En relación con los puntos 4 y 5 del orden del día referidos a la suspensión de la modificación y la posterior derogación de la ordenanza de Txotnas, desde nuestro grupo queremos manifestar lo siguiente. Interpretamos este paso como un gesto de buena voluntad necesario. El objetivo debe ser, sin duda, dar una solución definitiva a los conflictos surgidos con los colectivos locales durante las pasadas fiestas de San Miguel, conflictos que no benefician a la convivencia ni al tejido asociativo de Urnieta. Entendemos que el cambio hacia esa solución pasa ahora por la elaboración de un convenio de colaboración entre ambas partes. Por tanto, votaremos a favor, pero adelantamos que estaremos atentos al desarrollo también de dicho documento. Una vez recibamos el borrador del convenio, lo estudiaremos con detenimiento para asegurar que responde a las necesidades del municipio y de sus agentes sociales. Será entonces cuando emitiremos una valoración detallada al respecto. Nuestra prioridad, sin duda alguna, sigue siendo garantizar unas fiestas participativas con un marco normativo consensuado. Esta es nuestra postura. Entonces, he dado el argumento para los dos puntos, tanto el 4 como el 5, porque vienen a ser prácticamente lo mismo y votaremos a favor de los dos. Eskerrik asko, euken Bilduren posizioa mesedez. Guk ere, baiezkoa bozkatuko diegu bi puntuei, aldaketa bertan bera usteari, eta bestalde ordenantza bera ere bertan bera ustea. Guk ordenantzari zuzenketa oso bat aurkeztu genion, nun egokiago ikuste genuen hitzarmen bat egitea, eta guk ere hitzarmen hori goitik bera begiratuko dugu. Eskerrik asko. Agurtzane jotaren posizioa, mesedez. Kaixo, atzaldeon, beste taldek esan duten bezala gu ere begionez ikusten dugu Txotna jarri nahi dituzten eragile eta udaletxen arteko
lanketa hau edo prozedura hau hitzarmen bat lortze aldera eta horrea iristeko araudia ordenantza bertan bera utzi behar baldin badugu, hala egin dadila, ez? Osea, aldeko bozka izango da 2 puntutan ere. Eskerrik asko, bigarren txanda nahi duzue, nire partetik eskerrak eman, azkenean nik uste dut ez en beneficio del pueblo, denok ados jartzea eta hau aurrera eramatea onura herrientzako da. Eskerrik asko. Idoi ez basa izan importa... Horren bestez, osoko bilkurari honako erabakia hartu dezan proposatzen zaio. Lehenengoa, Urnietako San Miguel jaietako txosnen eta antzekoen esleipena eta funtzionamendua arautzen duen ordenantza aldatzeko prozedura bertan bera uztea, 2024ko ekainaren 27ko osoko bilkuran onartu zena eta 2024ko irailaren 4ko gaun argitaratu zena. Eskerrik asko. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. Bosgarren puntua jarraitzen dugu, ez dakit nahi badezu ez zerbait gehiago esan, ematen dugu ez, orduan Idoia, zuretzat baitzen horretz. Beno, udalbatzari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehenengoa, hasieran honestea, Urnietako San Miguel jaietako txosnen eta antzekoen esleipena eta funtzionamendua arautzen duen udal ordenantza arautzailea indargabetzea, sustapeneko saileko arduradunak 2026ko apirilaren 10ean igorritako txostenan jasotzen diren arrazoiak direla medio. Udal ordenantzaren indargabetze hori jendaurrean jartzea eta interesdunei entzunaldia ematea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren iragarki taulan argitaratuta. 30 eguneko epean erreklamazioak edo iradokizunak aurkeztu ahal izateko eta udalbatzak ebatziko ditu. Epe horretan erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten espaldin bada, betiko onartutzat joko da osoko bilkuraren berariazko erabakirik behar izan gabe. Aldi berean, udal ordenantzaren indargabetzearen testua udalaren web atarian argitaratzea, eragindako herritarrei entzunaldia emateko eta beste pertsona edakunde batzuek egin ditzaketen ekarpen gehigarri guztiak biltzeko. Eskerrik asko. Aldeko bozkak. Hau batez berriz, eskerrik asko. Seigarren punturagoa, seigarren puntuan dakogu Urnietako udalaren kudeaketa gomendioa formalizatzeko hitzarmena polizia eta larrialdietako Euskal Akademiarekin, agenteen kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratu kudeatzeko. Tokiko Gobernu-Batzarran hartu dugu egonkortasun prozesu bat duen azaltzen genitun 5 lanpostu, horien artean agentearena zegoen, eta orduan prozesori aurrera amateko sinatzen dugu hitzarmen hau. Hau azaldu genuen antolakuntzan, hala ere, orain da momentua gure posizioa azaltzeko. Herme, zurea deitzen mesedez. Sí, estamos a favor de esta encomienda precisamente porque para el ayuntamiento es difícil estos procesos de selección de la policía municipal, ¿no? Por lo tanto, yo creo que lo haga la Academia Vasca de Policía, para ellos es mucho más sencillo y tienen todas las herramientas que nosotros no disponemos de ellas. Eskerrik asko. EH Bildu euken. Gu batzordean abstenitu egin ginen, hau uste dugu herriaren errealitatetik urruntzen dela, eta prozesu hau udalak bideratu beharko lukela gure iritziz. Horregatikan abstenitu ingo gara. Eskerrik asko euken. Gurtzanen. Bai, guri ditzen zaigu egokia dela ertzatzaren bitartez egitea prozedura hau, udaletxean baliabide gutxi dazkagu eta iruditzen zaigu egokiagoa dela horrela bideratzea, bai. Eskerrik asko. Bigarren txanda nahiago dezue, ez euken beste txanda bat. Orduan Idoia, mesedez. Horren bestez osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehenengoa, kudeaketa gomendio egitea polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari, Euskal Poliziaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratua kudeatzeko hitzarmen proposamen onartzeko. Bigarrena, erabaki honi eransten zaion kudeaketa gomendio hitzarmen proposamena onartzea. Hirugarrena, alkate almentzea bere sinadurarako eta horren formalizazioak eskatzen dituen egintza guztiak sinatzeko.
Laugarrena, hitzarmena sinatu dadin erabaki hau polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari jakinaraztea, eta erabakiaren berri idazkaritza eta kontu hartzailetza sailei ematea dagozkien ondoriotarako. Azkenik, hitzarmena formalizatu ondoren Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioak, eskerrik asko. Vale. Zazpigarren puntuan, RPT aldaketa, informatika teknikaria lanpostuaren hizkuntza eskakizunaren derrigortasun data. Bueno, prozesu berdinean, egonkortasun prozesuan, informatikako teknikariaren plaza ateratzen da ere, eta pendiente zegoen esan dugun bezala hizkuntza eskakizunaren derrigortasun data jartzea. Proposamena da gaurko data jartzea eta ja indarrean sartuko da. Hau da, jorratu genuen antolakuntzan, hala ere, Erme, zure posizioa nahi bezu azaldu ez, euken ez da, agurtzen ez da, orduan edoia mesedez, zure daitza. Bueno, azaldutakoen arabera, udalbatzari akordioa onartu esan proposatzen zaio. Lehenengoa, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, honela. Izena, informatikako teknikaria, arloa zerbitzua idazkaritza, esleitutako hizkuntza eskakizuna, 3. hizkuntza eskakizuna, hori badago, eta orain onartu beharko dena da, derrigortasun data 2026ko apirilean 30ean izatea. Bigarrena, lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena antolaketako informazio antolakuntza batzordei aurkestea, irizpena eman dezan, ondoren dagokion osoko bilkurako gai zerrendan sartzeko. Bueno, 3. lanpostuen zerrenda aldatzeak udalbatzak onartzen duenetik aurrera izango ditu ondorioak, eta 4. erabakiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko. Aldeko bozkat? Hau batez, eskerrik asko. 8. puntuan dakago diru laguntzen plan estrategikoaren ebaluazioa, hau informatiboa da, azaldu genuen ere antolakuntzako batzordean, eta bueno, azaldu genuen genitun eta ze elkartei ematen, bueno, se le da, o se le adjudican subvenciones este año, ¿no? Entonces, nik uste dut aurrekontuan azaltzen ziren ere, baina, bueno, hau da plan estrategikoa eta azalduta dago. Ez dakit horrenari buruz zerbait esateko edo azaltzeko Erme ez, duken ez da, aurtzen ez da, orduan informazio eman da dago. 9. puntuan, galderak eta eskariak, ez dakit Erme zerbait galdetzeko esateko, euken zure partetik, Bildu? Bai, guk aipamen bat egitea, Martin López Carburantes SL-ren gainean, MLZ-ren gainean. Bai, hemen jarduera lizentzia aldatzeko baimena eman zitzaion 2023ko abuztuaren 23an, 745 zenbakiadun alkate dekretuaren bidez. Baimena emateko baldintza batzuk bete behar zituen, eta horietako baldintza bat zen sarrera eta irterak sarbide beretik egiteko behin-behineko eta gehienez urtebeteko iraupena zuen baldintza, ez? Kontuan izan da, jarduera baimena emateko sarrera irteerak sarbide ezberdinetik egin behar zituztela, gehi urtebeteko baimena 2025ko abuztuan amaitu zela, lotxagarria eta kezkagarria iruditzen zaigu 7 hilabete pasa ondoren, naiz guk batzordean egoeraz galdetzen ibili, ez jakintasun batean egotea. Hasiera batean, aldameneko enpresarekin auzia zutela argudiatuz eman zenioten baimena, gaur ez dakigu zein den auzi horren egoera eta martxoaren 9an, 2026ko martxoaren 9an, MLZ-ek jarduera lizentziaren baldintzak aldatzeko luzapena eskatzen du. Orain, Gipuzkoako Aldundiari txosten bat zuzentzen diozue azalpen hauekin. Gehienez,
urtebeterako emandako baimena urte eta 8 hilabete pasa diran honetan, alderantzizkoa sartu atera izanik, bai? Honek arrisku bat ekartzen du, ze naturaltasunez sartu beharrean, beti aurkitzen dira, kotxe eta kamioiak gurutzatuta alderantziz daukalako sarrera irteera. Claro, hemen galderak sortzen zaizkigu, bai? Baimena luzatzeko asmoa daukazue. Horrela bada, zein izango dira epeak, eta orain bezala baldintzak ez badituzte betetzen, zein izango da zuen erabakia? Nik uste dut hau erantzun degula ja. Belengo batzordean idoia azalduzun nola zegoen gaia, idoia idazkaria. Eskatu dugu txosten bat foral dira, aber egora ze incidencia daka en el entorno trafiko hori eta bar, eta hori zen gaude. Txosten hori eukitzen dugunean, erabakiak hartuko ditugu eta ikusiko dugu zeintzu dira. Txosten horren ari buruz, erabakiko dugu. Eta hori nik uste dakizula etxe bildutik, eta orduan arraro iruditzen zait, hemen ekartzea galdera edo, galdera hau. Jarraituko dugu horremanetan. Zerbait gehiago, euken? Aipatu duzu erantzun dagola, galderak egin baditugu da erantzun gabe daudelako galderak. Gauza bada, zuk Gipuzkoako aldundiari txosten bat bidaltzea momentuan dagoen egoerarekin, baino batzordez batzorde. 7 hilabete hauetan mahai gainean gaia jarri dugu erantzun guazen esatea desberdinekin, eta ez ditut aipatuko hemen erantzunak, baino argita garbi jakin nahi duguna da ea urtebete noiztik luzatuko zaio. Horrek ez dauka erantzunik, eskatu duen momentutik edo urtebete pasa ondoren, nun jardueraren lizentzia emateko baimena argita garbi esaten duna da gehienez urtebetekoa izango dela eta behin-behinekoa. Ze beti ere beraiek zuten auzi hori konpondu izan balitz, gutxiago izango zen. Baina ez dakigu auzi horren egoera nola dagoen. Eta guk hori galdetu dugu, ze galdetu beharko zaio MLS-eri, ea auzi horren egoera nola dagoen. Ze ez dakigu, egin dezaketen, ez dezaketen, sartu duten epaiketara, ez duten sartu, egia da, esan zitzaigula epaiketara sartzeko lehenengo bide batzuk jorratu behar zituztela. Baina eske urtebete eta 8 hilabete pasa diren honetan, egoera zein den ez dakigu, horregatik ekartzen dugu honea. Ze batzordeetan ez pasaigu erantzuten, edo erantzuten zaigun hori, horrek ez digu betetzen guk egin dugun galdera, ez dakit ze bide gehiago gelditzen zaigun, mozio bat egitea. Bueno, tú puedes hacerlo, desde el grupo H. Bildu podéis hacer lo que consideréis oportuno. Te vuelvo a decir, cuando habéis preguntado se os ha contestado cómo está el tema, se os ha vuelto a contestar. No me acuerdo si era un batzorde o era una junta de gobierno, y la secretaria os puso al tanto de cómo estaba el tema en ese momento. Y te vuelvo a decir, tan pronto como tengamos el informe de Diputación en referencia al tránsito de vehículos por el punto aquel, responderemos y daremos una solución al tema. Vale. Zerbait gehiago, ya esan dugu. Zerbait gehiago euken, aparte de esto? Aukera ematen balima diazu gai berdinakin ere zango da, orduan... Vale, eskerrik asko. Nire partetik, un aviso, un recordatorio. Asteburu honetan Santa Cruz eguna ospatzen dugu eta Azkorten ermitan egongo da romeria bat eta 11:00 aurrera ekitaldi desberdinak egongo dira, herri jasotzaileak, trikitixak eta meza. Orduan, gomediatzen dizuet denoi, nahi badezue edo posible badezue, azaltzea eta ondo pasatzea denon artean. Baita ere, autobusak egongo dira urtero bezalak eta igotzeko eta jaisteko. Eskerrik asko, honekin bukatzen du gaurko udalbatzarra, eskerrik asko eta horrengora.